Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Semeok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoituz. Hartu honez jauna zure herriaren eskariak eta otoitzak. Emaiozu egin beharrekoak ikusteko argian eta ikusitakoa betetzeko indarra. Zure Seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta nire bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Ebertarrei egindako epistolaren hasiera. Askotan eta era askotara hitz egin zien jangoikoak profeten bidez aspalditik gure arbasoei. Eta azkenak diren egun hauetan Semearen bidez hitz egin digu. Seme hau egin zuen gauza guztien oinordeko eta beraren bidez egin zuen mundua ere. Bera da aitaren aintzari argi dizdiratsu eta haren izatearen iduri. Berak eusten die gauza guztiei bere hitz indartsuz, eta pekatuen garbikuntza egin ondoren, goienean guztiz handiaren eskuinaldean jarri dago. Zenbat eta aingeruek baino goragoko izena jaso duen, hainbat eta haiek baino gorago jarria. Izan ere, zein aingeruri esan dio inoiz. Nere seme zerazu, nik zaitut gaur zu sortu. Eta beste behin, aita izango nauarek ni, eta ura seme izango dut nik. Eta beste behin, bere semea munduan sartzerakoan honela dio. Gur bezate bera, jangoikoaren aingeru guztiek, jaunak esana. Erantzun salmoa, auspeztu zaitezte jainkoaren aurrean. Auspeztu zaitezte jainkoaren aurrean. Errege da jauna, alai beri burbira, poztu bitez uarte guztiak, zuzen eta bidezkoa ditu bere aurkiaren oinarri. Auspeztu zaitezte jainkoaren aurrean. Zu jauna goi-goiko lur guztiaren gainetik, oso garai zaude jainko guztien gainetik. Auspeztu zaitezte jainkoaren. Jauna zuekin, Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Joan baitu zutenean, Jesus Galileara joan zen, jangoikoaren berri ona hotsegitera. Honela esaten zuen, ordua bete da, hurbil da jangoikoaren erreinua. Bihotz berri zaitezte eta sinistu berri ona. Galileako itsas bazterretik igarotzean, Simon eta Andres, Simonen anaia, ikusi zituen itsasoan sareak botatzen, arrantzaleak baiziren. Jesusek esan zien, zatozten erekin, eta giza arrantzale egingo zaituzte. Haiek berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Aurrera xeago joan da, Zebedeoren seme Santiago eta honen anaia Joan ikusi zituen, beren itsasontzian sare konpontzen ari zirela. Eta dei egin zien. Haiek Zebedeo aita ontzian mutilekin utzi eta harekin joan ziren. Jaunak esana. Jesusen bataioa atzokoan ospatu ondoren, Jesusen bataio ondorengo bizitzari, bere bizitza publikoari nola ekin zion entzuten hasi gara gaurko evangelioan. Eta Jesusek egin zuen aurreneko gauza, izan duzan 12 apostoluak aukeratzea. Hain zuzen ere, Jesusek banan-banan bakoitzari
segur asko begietara begira eta bere ahotsez zuzenduz deitu egin zien berari jarraitzeko, bere jarraitzaile izateko. Eta aurrenekoak, hemen entzun dugu, behintzat gaurkoan nola deitu zituen 4 ikasle. 4 arrantzaleak. Eta baita ere oso politia da ikustea, Jesusek eguneroko jende normala, jende xea bilatu zuen bere jarraitzaile izateko. Ez zen hasi, ez da gizte jende importante, edo jende aberats, jende boteretsu, edo jende bereziki kultoa. Ea joan zen, bertako inguruko jende normala bilatzera. Haikin egonez, haiei bere deia luzatuz. Eta modu hontan aurrena, ikusi dugu Simon eta Andres nola sareak botatzen ari ziren eta esan ziren zatozten nirekin eta giza arrantzalen egingo zaituzte. Haiek berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Eta gero Zebedeoren 2 semeak Santiago eta Juan, pentsatu dezakegu 12 apostoluetatik 3 egoten ziren Jesusek modu berezien aukeratzen zituenak, beti berberak, halako une berezietan, une esanguratsuenetan, haiek testigu bezala egoteko. Esate baterako, Olio mendian, Getsemaniko baratzean, 3 horiek egondu ziren, baita ere Tabor mendian, eta beste zenbait alditan ere, 3 hauek aukeratzen zituen Jesusek, beraz esan dezakegu 12etatik 3 oso modu berezian hartu zituela, eta 3 horiek agertu dira gaurko evangelioan. Alde batetik Simon, gero berak Kefas edo Pedro izena jarri ziona, eta bestetik Santiago eta Juan, Zebedeoren semeak, eta 3 arrantzaleak ziren. Horregatik, gauza 12 apostoluetan 3 horiei halako toki berezi emana izan ziren eta 3 arrantzaleak ziren. Horregatik, ikusi zituelarik ere Santiago eta Juan sare konpontzen ari zirela, baita ere dei egin ziren eta haiek dena utzi, baita bere aita ere antzegoen nonbait evangelioak dioenez eta Jesusi jarraitu egin zioten. Guretzako apostolua garrantzia handia daukate, Jesusek nahi izan behizuen haiek izatea testigurik zuzenekoenak, eta guri fedea agertu zaigu haien bidez. Horregatik guretzako apostoluak dira haien importanteak. Eta bestaldetik ere, eta honekin bukatuko dut, saiatu beharra daukagu haiek imitatzen Jesusi jarraitzean. Hau da, guk ere izan behar dugu Jesusen jarraitzaile. Bere hitza, bere ahotsa entzun eta ardiak bere hartzaileari jarraitzen dioten bezala Jesus segitu. Eta egin ezagun orain gure eskaileak. Eskatuko dugu mundu hontan gaixorik dauden guztien alde, jagoikoak osasuna indarra eman dezaien eska dezakegun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko mezasantua bereziki Juli Bilaguna, Peio Sagastibertza, Victorio Lazkano, Begoña Izaburu, Lorentza Tegetxea eta Mirakosko intentzio bat. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezakegun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu gure eskakiak Jesu Kristo gure jauna
Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna baita guztiz santu, jangoiko alguztidun beti ere horri. Ez duzu gure gorespen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri egin zauria duzen, baina bai guri salpamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, haien taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Hau da, sinesmenaren estetua. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ongia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, atalean zure sartutzari onartu behituzulako. Eta apalik eskatzen zugu Kristoren gorputzokolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoak izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ikasantuarekin, Frantzisko gure hartzailerekin eta gizon guztiekin batean. Gogoak izan jauna bizteko itxaropenean mandinan gure serideak eta hildako guztiak. Bereziki, Uri Bilabonan, Peio Sagastukuntzan, Torio Lazkano, Begoña Zaburu, Lorenza Teietxea, Errekosoko intentzio bat, eta hildako guztiak anitzazu gure horregiaren abitan. Errokizak izkiru horren, guk guztiok betiko bizitza ditxu ezagun, jangoikoaren ama Maria Boaxoarekin, San Jose Bereskarekin, Apostolu Santuekin, eta gizarte guztietan zure ariskiren izan diren santuekin, haiekin batean berez ezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honekan zuri eta jakoiko alguzti
Kristo gure jauna zuk esan da apostoluei bakea uste duzuen bere bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik makabe emaiozu bakea ekarri. Jangoikoarekin dutxa, zuk etzen dizu puntu demokratua errezauna. Jangoikoarekin dutxa, zuk etzen dizu puntu demokratua errezauna. Jangoikoarekin dutxa, zuk etzen dizu puntu demokratua emaiozu. Ona hemen, jangoikoarekin dutxa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren benadituak. Dios, txintzatzeko, esan zazut eta sentatu naiz.
jaun izuekin, berika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semien Espiritu Santuak, zoazte